oso pozik gaude Euskararen erabileraren sariarekin, normala den bezala, eta, nik uste, guk uste dugu saritu gaituztela, bai, elkartean, guk kultur elkarte bat gara, nahiko berria urte bete darama zabalik, eta, kultur elkarte bat denean, Euskararen erabilera guretzat oso garrantzitsua da, eta garrantzi handia ematen diogu, ez? Eta orduan burutzen ditugun ekimen guztietan, bai jartzen dugun informazio guztian Euskara dago, eta uste dugulako Euskara dagoen egoera latz honetan, ez? Oso garrantzitsua dela garrantzi hori ematea, ez? Animatzen ditugu beste guztiak ere, Euskararen erabilera hori sustatzeko.